gure segidea iztuko duen itxaropena ere gugan sendoagoa izan dadin. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizibetan, gizaldi eta gizarteetan. Apokalipsia liburutik. Nik, Joanek, ahotsa entzun nuen zerutik esaten. Idatz ezazu. Zorionekoak aurrerantzean jaunarekin bat eginik hiltzen direnak. Bai, dio espirituak, atseden hartuko dute beren nekeetatik. Lagun bai dituzte beren egintza onak. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zuen, berenkatu zu aita, zeru lurren jauna, gauza hoe jakin zuei eta burut zuei gorde, eta jende xumeari agertu nahi dizkiozu. Bai aita, hala izan duzu goguko, nire aitak dena eman dit, eta ez du inork semea ezagutzen aitak baizik, ez da aita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozten igana nekatu eta zamatu guztiok, eta nik arinduko zaituztet, hartza zuen ere uzterria, eta ikasi nigandik gozoa eta bihotza bada bainaiz, eta arkituko duzue zuen harimentzako atsedena. Nere uztarria leuna baita, eta nere zala harina, jaunak esana. Mundu hontan gabiltzan bitartean, badakigu erromes gabiltzala, badakigu ez gaudela gure betiko etxean, badakigu lehen edo berandugu gure mundu hontako ibilbidea bukatuko zaigula. Hala ere, heriotza baliatzen zaigularik, beti egoera zaila eta mingarria egiten zaigu. Badakigu, hil behar daukagula, baina heriotzak beti harrapatzen gaitu gaizki. Azken finean, guk gure bihotzean, gure hareman daukagun irrika, daukagun egarria bizitzekoa baita. Jangoikoak horrela jarria, guk bizi nahi dugu, eta biziak balio handia dauke. Evangelio irakurtzen dugularik, ohartzen gara Jesusek ere biziari egundoko garrantzia ematen dioa, garrantzia handia ematen dio Jesusek. Eta ez bakarrik biziari, baita ere esan genezake, osasunari, mundu hotako gauza guztiei, jangoikoak Jesusek izugarrizko garrantzia ematen dio. Zenbait alditan ikusten dugu Jesus ere hildakoak piztu zen. Horrekin, nola baitere guri ulertzen ematen dugu mundu hontako biziak zen olako balore handia duken. Jangoikoaren doai handi bat delako. Jangoikoak
eginak diralako, berak emandako opari handi bat bezala beti konsideratu behar dugulako bizia eta estimatu eta zaindu gauza handi bat bezala. Baina Jesusek hitz egiten digunean, ez digu bakarra mundu hontako bizitzaz hitz egiten, ez digu bakarra mundu hontako aipatzen, mundu hontako hori esan dela bezala garrantzi handia ematen dio. Baina ahaztu gabe non dagoen gure betiko etxea, non dagoen gure helburua, nora joan beharko dugu lehen edo berandugu. Horregatik Jesusek ez digu bakarra mundu hontako biziaz hitz egiten, baizik eta baita ere betieriko biziaz. Azken finean, Jesusen hitzek San Pedroren esan zion bezala betierekotasun hori adierazten digute. Ez gera da bakar-bakarra mundu hontarako jaio. Gure bizitza ez dela kasualidade huts bat inongo zentzurik ez duena eta heriotzarekin dena bukatu eta desagertuko balitz bezala. Jesusek nola baitere ulertzen emanen digu heriotzaren ondoren ere badagoela bizia. Ez dela dena bukatzen eta gainera ulertzen emanen digu eta garbi utzi nahi digu egin gaituen jaiko ona esperoa izango dugula. Eta jangoiko on horrek betiereko atseden hori eta zoriontasun hori eman nahi dizkigula maite gaituelako. Horrekin ere, naiz eta mina sentitu, naiz eta heriotza momentu gogorra eta latza beti izan, nahi du Jesusek itxaropen hori ez dezagula sekula galdu. Senti dezagula gure barrenean, hor daudela ere gure hildakoak eta haiekin ez guk nahi genukena bezalakoa, baino bai eduki dezakegula nola baiteko tagatua. Haien aldean egutuz, haien azakordatuz, gure bihotzean edukiz, eta jakinda zerutik haiek ere gure alde egin dezaketela. Lehengo astean, esan zenidaten, Angelek nahizu San Miguelen bisita hartu bere etxean. Larun batean, San Miguel aingeruaren irudiarekin bere gana joateko aginan. Hoixe zan, bere desioa, hoixe zan, bere ilusioa, eta gu ere pozik aingeru aralarko, aingeru maitagarriaren irudia beraren eramateko. Zoritxarrez, ingresatu behar izan zuten, eta ezin izan ginen joan larun baten. Orain gure esperantza da, aralarko aingeruak bere alde egin duzuela, eta orain ez bakarrik bere irudia, baizik eta bera berbera ikusteko aukera izango duela goiko zeruan. Han elkarrekin elkartu eta handik ere gure alde egin. Eskatzen diogu, San Miguel aingeruaren bitartez, jangoikoari Angel gure senidea goiko zeruan ardezala. Bere mundu hontako lan eta neke guztien atsedena eman dezaiola. Betieriko zoriontasuna sentiaraz dezaiola eta berakatik gure alde egin dezala. Okay.
Begionez, begiratuak gure eskaintza hori, Angel, zure zerbitzaria, zure erreinoan salari, bere maitasun misterio bat egiten gaituen zure semearekin errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan.
Francisco Comunitas Santorekin, Francisco Grocearekin, eta ez gizon guztekin